I. Nor, ni? Bai, I. Ei, I. Ni? Bai, I. Bai, gu. Mundua, lurra, natura, batasuna, bizitza, ze ederra, ze bitxia, batzutan izugarri, ta gehienetan, galdezketan, nondik gatoz, nora goaz, zertarako augustia. Egunero altza behar. Biharra egin behar. Bizitza olan baita. Mundua olan dala esaten dauzkue. Erakutsi dirue gure bazuian, Kristo telebista, sofa eta kotxe bat, jasoko doguz, ordainian. Nundi gatoz, nora goaz. Merezi deuala, bizitza osoa emonda cara. I. Nor, ni. Bai, I. Ei, I. Ni. Bai, gu. Elkarrekin, azka gaitezen.